hiru anai zarete. Bixente, anai nagusiari, beti arropa berria erosten dioten bitartean, Josu anai ertaina eta Peio anai gaztena nazkaturik zaudete. Beti anai zaharrarenak izandakoekin jantzi behar izateaz. Biak onera datoz, kopeta belztuta, jantzi behiak nahi, ta asegetuta, betinik dituztala, daude kezkatuta, ukain dituzue ene, ta maina lohtuta, larai, lararai, lararai, ta maina lohtuta. Arropa erosteko duzu interesa, tazuk berri zaldiro gurasun babesa, zarraren gutiziak gaztearen kexa, tani naiz familian dago nardi beltza, liarai, laralai, laralai, dago nardi beltza. Kamiseta kutre hau eurena izan zen, eta zuk diozunez, ez da ezer galtzen, naiz ta arropa truken, alde zauden ozen, badazpada ez tozuz aitarenak hartzen, larai, laralai, laralai, aitarenak. Aitarenak ez dira, hau ez da itxua, baina ulez ezazu, gaurkoan mezua. Dekatlon Billabong da, ondotik kexua, beste zerbaitetan otoin balia kexua, larai, lararai, lararai, Yeshua. Yeah.
bat burua osten, batekin aski dugu, hori baitut uste, denan eripagatzen, bai aski badute larai, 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 bai aski badute. Gaztenaren kexua, zarraren patxa da. Egunero daukagu aserre islada, ongi konpon gaitezen, iruek albada gauza dene. Tartean diru gabe egon oidalako, hemen sortu daitezke buru hauste asko. Anaiak gara eta onartu beharko, baina kalean gero geratzen naiz txarto. Larai, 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 geratzen naiz txarto.